on txorienetarrok, ongi etorria beste astebetez, Vitali eta Iturritarekin. Hei, gure izan. Eta izen artistikoa jarri behar genituzke. Aldatu behar dugu. Nirea bada artistikoa. Zurea baina nirea... Pentsatuko. Vale. Bueno, astelen gozoak ditugu gaur txorienen, eta horietan postreak egiten ditugu. Nireak izena luzea dauka, lana ere pixka badauka, 3 prestaketa ingo ditu, baina emaitza zoragarriak kopa batean jarriko du. Ingo ditu fruitu gorriak, gero piperbeltz teiak eta albaka aparra. Dotore etorri zara. Odai, quality. Goi mailako, sukaldaritza zuen aurrean txorienen azteko eta bigarrena kurruskari etorriko zaigu. Bai, nik egarri ditut barrita batzuk mertxikakin eta krambleakin egingo ditudanak. Kramblea egin dugu hemen pila bat. Eta gaurkoan izango da, osten utzi eta horako barrita edo baratxo formatan ebaki. Vale. Eta horrek jateko lan eskuakin, zuzenean. Horren mendira juteko izango da lan kiroleiteko, pasio, ez? Bai, merixen darako, holan piknik batera erueteko, egisa da, ideia ona dela, osasuntxua, eta batez be, garrantzitsuna, goxua. Horti doa gure gaurko lehen eguna, eta nirea kopan jarriko dugu, eta horrela prestatuko dugu. Jogurra, esnegaina, albaka eta azukre irabiagailuaren ontzian jarri, birrindu, iragazi eta sifoi batean sartu eta gorde oskailuan. Fritu gorriak, gurinarekin, azukrarekin eta piperbeltz berdearekin kasola batean jarri, 5 minutuko irakinaldi bat eman, atera, limoizukua bota eta gorde. Teiak egiteko, piperbeltza izan ezik osagai guztiak nahasi, labeko erretilu batean gaieta itxurako borobilak ireki, horren gainean piperbeltz eotua bota eta 200 gradutara 3-4 minutuz labean erre. Zerbitzatzeko, kopa baten oinarrian frutu gorria jarriko ditu, horren gainean albaka aparra eta teiarekin bukatuko du. Orduan, bihurrikeria moduan honek badauka, eta osagai berezi moduan, hemen daukagu, piperbeltz berdea. Hau, hemen nik erabilizatu bakarrik, goratzen naiz, Subijanaren lupia piperbeltz saltzarekin, honekin egiten zen, baina gaur, gozo gintzarako erabiliko dugu, eta teiak ere, teia hauei piperbeltza botako dugu, eotuta. Orduan, lehengoa erreza izango da, jogur eta albaka, holako apar bat, horretako sifoia badaukagu, zuetako asko badakit sifoia badaukazuela, ez daukazuen antzako, azkenean sifoiak ingo diguna, izea emango digu eta holan arrotuta utziko digu, Gero gainetik botatzen badigu guk ingo du nasketa hau, sifoi gabe, arrotu gabe, saporea bardina izango da jogur eta albakak holako krema goxo bat, Bestea da bat, estudia. Bestea da, hori, aizea sartuko diola, eta ez pentsa, hemen jogurra daukagu, 3 jogur, 350 gramo, eta hemen 100 gramo esnegain. Gorputza esnegainak emango dio. Ez dauka horren beste orduan pixkat eroringo da, ez pentsa holan altzatuta. Altzatuta eukiteko, bota beharko genizko zuringoak, ero gelatina, eta horrekin gelatina botatzen badio, nazi geratuko zen, holan, ondo altzatuta. Orduan, hemen erresa, hartu, dana, nazi, birrindu, eta gero garrantzitsua, sifoi batean sartu baino lehen, dena iragazin behar da, bestela tututik ez da pasatzen. Piperbeltza ikuste zuten honetan, lehen bakarrik piperberdia aipatu dozu da nik esaten nahen, nik nahi notzu nien zuri, marrazki bizidunek eitzen da bien bezala. Zein. Bakitzu, holan putzein, piperbeltzakin, eta aldamenekoa atxizka hastia. Ez, baina, egia da, eototakoarekin ez da inbeste atatzen, baina potoan saltzen duten piperbeltz eotuarekin, horrekin sudursuletatik botatzen zaudenean holan emozionatuta, sartzen bazaizu pixka bat, benetan oso desatsegina dela, Eiten da, atziz asko, benetan. Holan, egon zan olako erronka bat oso modan ni gazten nintzelarik interneten, Cinnamon Challenge-a. Hori kanelakin ere egiten zen, baina hori, jenti ez da ondo, kontatu nola zen. Kanela tragatziana, eta kanela tragatzeko lan hautza osue, ezin jozu, ura biozu, eta orduan jendeak itzen zena da estula bota, eta gero, kanela dena bota. Zentzua, ez dauka, baina interneteko zenbat erronkak die zentzu gabiak, pila bat. Zentzua ez daukana da, piperberdia
hain ez ezaguna izatia. Ez da asko ikusten, eta erabili nik uste jendeak etxien ez duela erabiltzen, ez? Baitxu, tamales, badakitzu ze formatutan ikusten dan asko? Zelan? Ez holan, bere formatua hau izan biko esan da, hau gatzuran edo salmueran saltzen dan piper beltz berdea. Bai. Baizik eta nik ikusi izan dutena da, horrek sobretsuak eta saltzak saltzeko. Horrek, saltzak... Eta hor zerreotuta, o pure egin da, erozelan? Nik ez dakizelan saltuko itxusten, hautzekin batera, eta gero hori, esne gainakin edo urakin nazi, eta itxen da holako piper beltz berde saltza bat aragisakin eta lagungarri itxeko. Nik hori ikusi izan dut. Baina horan, potietan, egia da gutxi ikusi izan dutera. Egia da dara, piper beltzan familixan artean presiatuena, hau berde hartzen da, ez? Berde dagoenean piper beltza hartu iten da, gero lehortu iten da, baina hainbeste ez lehortzeko gero gatzuran saltzen da. Eta, badauka, holan ikutu berezi bat, ez? Ze piper beltzak, betik guk ezagutze egun piper beltza, pototan da lehorra saltzen dara, horrek badauka pikante puntu bat, baina honek ez dauka... Ez da gutxio bere. Hori, ez dauka hainbeste pikante, eta badauka gainera freskoan edo frutan holan ikutu bat, saporetxo bat. Hemen dauzkazue beltza, hau lehorra izango zana, eta berdeat, ez dauka zekusiri tamainan, eta gero hori, haua sartzen baduzue, hauek, lehenko eta beren crunch egiten du batek, eta besteak, baina ez da, probatu, ez da pikante, badauka piper beltzaren zaporea, baina ez dauka horren besteko indarrik. Eta gu kontutan euki, hau gero honek iringo duena da, holako frutako horriekin da, sukrearekin da. Gaur egun saltzen dituzte honek espeletako piperrarekin pilo bat. Uruzu? Ez, eskerrik asko. Saltzen dute pila. Saltzen jozta. Aparra izango dana hemen, birrinduta, esan dakoa. Gero, honin aldiozu, oskaioan sartu, eta ez badukazu sifoirik, alaska batekin pixkat arrotu eta izea sartu, eta gero apaintzeko. Baina esan dakoa, sifoi erabili behar baduzue, hemen guri albakak zaporea emango digu, pixkat hemen geratuko zaigu irestontzian, eta bestea, esan dagoa, sifoira jungo da, holako gaz kargatxo batekin. Oso ondo. Listo. Oso ondo. Egia da, piper beltz berdea erabili leikela, holan txikituta, labenakin txikituta, saltzak egiteko, aperitibo bezala, entzaladak eta holan ontzeko, holan ospinolio... divertigarri edo original bat eitxeko, baina gehien ezagutzen den baritate da piper beltza, sukaldietan eta aukitzen duguna. Lehorra dana. Bai. Eta piper beltzak badauz, baritate desberdinekoak, kolore eta tamaina ugaritakoak. Beraz, kontaukotzuet, geixen ezagutzen duguna dela, piper nigrum barietatekoa. Nigrum, Izenak esaten dugu bezala. Bai. Ez da, piper marronium, marronium, ez blankium da, piper nigrum. Eta hori da, piper beltza dalako. Baina, piper beltzan, familixan, baritate desberdina dauz. Berdea, esan dugun bezala, gatzuretan merkaturatzen dana. Gero, badauz, xuria dana, Bai? Hau berez gorrixa da, alea gorria da, eta gero lehortzerakoan kantzajako azala da txuri geratzen da. Oda, dilista gorriekin moduen, ez? Azalak endu eta gero barrukoa gorrixa da, ez? Horia. Oskaiura eramatea no? Bale. Eta beltza, guk ezagutzen duguna, normalian alia izaten da horixa, eta hori lehortzen usten danean, beltza bihurtzen da. Piper berdia bai, bakitzu nun aldo nola antzeman edo ikusi, naiz eta guk ez jakin, saltza itxuste horako, potetxo batzuk, 5 piper beltz desberdinen nahasketakin eta. Bai. Hortan batzutan, izaten dau piper beltz berde ale holan batzuk. Eta gero, badauz beste batzuk ezagutza itxugunak piper beltz bezala, baina ez datoz piper nigrum barietate horretatik. Dira beste baia batzuk. Orduan, ezagutze dugun adibidez, piper beltz arrosa bezala, horre gainera nik uste dut ikusi duzula, ez deigarrixa da, eta arrosa koloria badauka holan, txoridi bakuinen kolorea. Eta horre die, anakardinazeoen familiako zuaitzak emoten dauen olako baia batzuk. Hori, 80. hamarkadan, merkaturatu zen eta pila basaltzen zen alternatiba bezala piper beltz normalai. Baina esaten da bai, kantitatea handixetan toksikoa bihurtu leikela, berez ez dala igual egunerokotasunean erabiltzeko piper beltza. Piper beltza zenbat oso gutxi erabiltzen du azkenean, ez? Pare baguta. Eotzen duzunean hor, ez da zenbat apurtu duan, oso gutxi doa hor, ez?
Ni geixa beratera noia, ez? Nik hemen, esan dakoa, piper beltza, hemen gutxi gora era 15 gramo daude, piper beltz berdea, barrura. Eta gero, bueno, honek ikutu emango dio, baina zaporea zena izango du, gehien bat, bueno, hemen erabiliko ditun, ahabi hauena, masusta hauena, Bai? eta ahabiak hemen dute, mugurdia mota ditut. Frutu gorriak alegia. Eta bakizu urte guztian zehar izostuak izaten dituzu, Eta azukrea 100 gramo. Honei, 3-5 minutuko irakinaldi bat emango diogu, eta gero epeltzen utziko dugu, baina limoi zukua. Orduan, nahi du bizi izatea. Ez dute limoi ez da lurrunduko ez ezer. Hemen, bere urarekin, fruta ondo garbitu, naiz eta erosi, jasotzen baduzu ere bai, fruta beti garbitu. Etxekoa bada, ekologikoa bada, berdin zait. Etxeko zagarrak ere, komeni da. Jaso, uretatik pixkat garbitu, hautz pixkat izaten dute, eta gero jan. Eta ahabiak bezala, badau solako piperbeltz batzuk, bueno, igual hain handixak ez dienak, baina piperbeltz potolo bezala ezagutzen dienak Jamaikako piperbeltza. Hemen txorienen erabili izan dugu gainera behin baino gehiagotan, eta ekarri izan dotzuegu, da die, ale, olakoak izan biharrean, honen bikoitza izango die, beraz, potolotxua die, eta hori bai beste baia batetik dator, berez jasotzerakuan marroia dana, baina lehortzerakuan da piperbeltz, osea, piperbeltzan bardin-bardina. Gainera, zaporia bai desberdina dauka, eta dauka gehiago hiltzeana, intxaur muskatuana da oso espeziatua. Gozogintzan desente ibiltzen da. Eta egia da, honek ikuste dituzu lehorrak, eta hauek geratzen dira piperbeltzaleak tximurtuta moduan. Baina jamaikarra, ez diolako pelota borobil perfectoak. Ez diolan tximurtuta geratzen beste hauek bezala. Hauek gogoratu, gero ingo ditudan teiak egiteko erabiliko ditudala, orduan. Hemen, irakiten daukagu hau, 3-5 minutuz irakiten, eta oin jungo naiz, teian nasketa egiteko. Horretako behar duguna da, teian nasketa egiteko, gogoratu, dena batera nasiko dugu. Kurina 200 gramo, irina 200 gramo, azukrea 200 gramo, eta 2 arrautza zuringo. Hau nasiko dugu, eta hau ekingo dituguna da, gero momentuan, laban batek nolan, pixkat, birrindu ingo ditu, eta gainetik, teia bakoitzari, gainetik botako diogu, pinporta beltzak ikusteko. Oso, ondo, ziur, goxua dagoela. Euskalo. Bagetuz batek izango da, nik piperbeltza hori Jamaikako edo ez dakit probau izan duten, bakitzun botatzen da pila bat? Barbakoa saltzan. Barbecue saltzari da horrelauka, bai. Bakar barbakoa saltzan, beraz, ziur probau dozuela. Eta bitxikeria bezala, holan, piperbeltzan inguren daia, holan, piperbeltzan atala, momentuz, apurtxo bat izteko, bakitu nun aurkitzu zabien? Non? Piperbeltza? Bai, sudurzuloetan, ez? Ramses. Nire legunean ikusi genuen kanal historia, oso interesgarria da. Euskal Telebista eta gero, bigarren kanal. Nik bakarrik ETV bat ikuste dut, gero ETV bi, gero ETV 3. Ramsesen sudurzuloetan, ez? Eta bai, Ramses bigarrena faraoian sudurzolotan, ortopatu zituzten, horrek momia bezala lehorra zauzen ja. Horrek etzeuzen gatzuran eta salmunan da ezebe, horreian lehor zauzen. Eta aintzinako Grezian, zan luxuzko artikulu bat. Beraz, erabiltzen zan hor, medikuntzarako, ardua ibezaporia emoteko, eta txampon gisa oso preziatu izaten zen. Piperbeltza, beraz. Hor, bitxikeria bat. Ematen du kontu, olako gauza txiki batek, zenbat historia. Ematen dau. Ematen dagoena da berua bebai, Piperbeltzak, bete izan dotura, bigarren aldiz, egarri pilate beusta, ematen beruak. Hemen, bi zuringo botako ditut, aurrena ezer gabe, eta gero, dana naziko dugu, eta esan dako, hau, ikusiko dituzu, teiak ingo dugu, hor, teia errexenak, honek, labea ja dagoeneko 200 gradutara daukagu, eta, auketxu batzuta putxoa, Ni, bero pixo atolan. Bai, ondotot gatzu. Nik emongotzu gomendio bat beruan zako, ze beruakin bakitzu ze datorren. Zer? Izerdixa. Ba, eta izerdixa zer. Zein zan hori besapia beti, kamatxo,
Kamatxo hori izan, ez? Entrenadorea futbolekua, eta arek bezapia beti busti inauk izan. Eta, zenbat histori kontatu diren horrekin, Bai, pila kontatu dira, da batean batek, igual Kamatxo ez dago ezagutzen, baina baki zedien Kamatxo nolan kamisetak aukitzea. Bai, holan, gaina izen hori geratu da, ez? Bai, izen hori geratu da txikixen artean be. Osea, gauza, igual zure seme alaben artean geratuko zen, da igual entrenatzailea adinez, behintzat, ez zauen ezagutuko. Ba, bueno, gaur egun, bakitzue Instagramen eta olako sare sozialetan, dago, Insta influencer berri batzuk, dira Insta cleanersak. Insta cleanersak, eta horre die, batzuk errezetak emoten dagoen bitartean, beste batzuk emate dituzte gomendioak, etxea garbitzeko, da olako garbitzeko trukuak. Nik bat ezagutzen dut eta bat jarraitzen dut gainera, la ordenatriz deitzen dena. Betxu, gure anak bebai. Horrek zein zuen, hartu zuen, da papertxoa jarri zituen katillo batean, eta batzutan ordena garbitu ez da gizer, eta besteetan batxizkiak, ez? Bai, hori da. Andere, triz, eta... Eta horan hartu zuen, da horan atara jakon, eta honek konpartitu ditu, baina, igual, nek katuak enjauela botaka alfombra gainen zela, berak dauka danetarako, egoera danetarako trukuak. Ostra, bat imar dute, umeen kotxeetako zilatxoetan, ze umea, magizu, egidatzen ere zaudete, eta da hola, eta estula datorkionean. Eta zu badakizu, esatu zu, botako dela, eta gero hartzen du aulkitxo horrek usai bat, badau garbitzerik hori? Betxu, ziur, galdetzen hotzau, jakingo dauela. Bueno, horako antolatzaiek da garbitzaiek Instacleanersonek pila badauz, eta nik irakurri dut truko bat izerdi xandako. Edo, izerdi xandako baino, gero, bakitzu, erropak izerdi usaina hartzen dauenean, badauz gauza batzuk, naiz eta garbitxu, gero usain hori hor geratzen dela, ez? Naiz eta gero, olako suabizantiak eta olakuak bota. Orduan, hor, einbidana da, gauza bat, nik hori, naiz eta Instagrama da berrixa izan, hori nidama weba itxen zaren, bikarbonatu erabili. Eta garbigailuan, bikarbonatua bota, 2-3 koiarakada. Hori nik ez dut eta ordan, barruan, bikarbonatua, ero jaboia botatzen alekuan. Nik usan jaboia botatzen alekuan, ez? Osta, igual arropari bertan. Igual arropari bertan. Bueno, berriz ikusi biko bidixua, baina, bueno, bikarbonatua garbigaiura botaz, holan, antza, gero usaina askoz erreixa ukentzen da. Osta, nik bakizu zer entzun duen usaiarekin gauza eroena. Zein? Neekin etorri zen lagun bat. Korrik ebiltzen zena lehen, da Euskal Herriko txapelduna izan dakoa, distantzi luzean. Eramanuen mugarra da. Mugarrak dauka alde bat, igo niten dana normalean alde hortatik, ez da geiste. Baina niri hortik geistea gustatzen zait. Geisteko niko, esan dezagun kontu zibili behar. Berak beldurra handia pasatu zuen. Eta bukatu genunean juntzan, eta esan zuen etxerako bidean. Kamiseta hau bote inbarko dut, eta benetan estimua niola. Botaz ezikin ez haulako? Ez, izerdia beldur usaia zeukalako. Eta ez, baina, hau, benetan, Patri, berak esaten zuen izerdiak, beldurra pasatzen horrek usai bat botatzen duela, eta erropatik ez dela joaten. Eta kamiseta bota egin zuen. Benetan, Tan izan, zera, hori ez da egia izango. Bai, hone, beldurra pasatu zunean, usai berezioa botatzen du, eta erropa horrek ez dau garbitzerik. Lixibarekin, jaboi ezberdinekin, bikarbonatoekin. Ziur la ordenatrizek aukiko dauela. Ni harrituta geratu nintzen, lehenengo aldi entzuten nuela, eta, hortxe. Arki dauz zigor, naiz eta ontxe hori, truko berrixak egon, beti goizela, bardinera. Musker xaboia, lagartua, eta bikarbonatura. Betikora. Eta azkerian piperbeltzak ime bai hori pasaten da. Ontxe esaten, igual ikusi duzue eta esaten duzue. Zelako errezeta holan berritzailea, exotikoa, dotorea, eta bada, baina tolosan be, erabiltzen zan piperbeltzantza. Piperbeltz opilak ingen ikon txorienen, iasko denboraldean, Patri. Bai, hainbeste inditxigu aurrek astu injat. Egin ditu, ezer baino lehen. A ber, hemen, limoizukoa itzali dut, eta ikusten duzu, hau geratzen daulako, nahi izan ezkero birrindu eta inalduzu sopa, fruitu gorri sopa bat. Honen oso antzekoa zen, Martin Berazategi famatu egin zuen bere fruitu gorri sopa eta horri botatzen zion gerolako gazta krematxu izoski bat.
oso antzekoa, baina bere bersioa dauka Etxebarri jatetxea gorantzen zara erremolatxakin. Izan beharrean, hau, fruitu gorriekin, egiten du erremolatxarekin olako sopa bat, gero birrintzen du, eta horri jartzen dio hauntz, ardi ketu olako izoski bat. Eta guk hemen ingo gona, gero, nahi ditugunez hemen, ikustea frutu gorri aleak eta, hau, sopa moduan gehiago geratuko da erdi likatxua, baina ingo duguna da, ostutzen utziko du pixka bat, eta teiekin hasiko gara. Teia egiteko. Lako saflarik ere espadaukazu, silikon askoa, labeko papera hartu, eta koiara batekin, ikusi, hemen inditugu, osai guztiak, nazi bakarrik. Olako, katumin gainak edo izango bazien bezala ingozu? Ez, hau, honek egiten dira, holan. Gaina, finak izan behar die, orduan egiten da. Horrela, eta ero zabaldu. Baitu. Horrela zabaldu, ez. Eta hau ingo da, labean, 200 graduta ekusten joan, gutxi gora, bi, hiru eta 4 minutu bitartean ikusten egin dagoengo dela. Eta gero honi, gure piper beltz ale hauek, pixka eta apurtu ingo ditu, baina nahi ditute, ekusi da ez ditute, eotu ez diotengo. Pixka labanakin apurtu, eta gainetik olako pinportatzu botako izkio. Nik lehengunean notizi bat irakurri naben, nun Rafa Gorrotxategi, gozogila handiak, nahi ditxun, berreskuratu ditxun edo piperbeltzakin einako gozoak eta opilak, ze, beberak esaten dago, indala 100 urte, Tolosan, Betelun, Lizartzan eta jaten ziela, San Blasetan eta inauteritan oran, piperbeltzakin einako... Piperropilak? Bai, piperopilak. Eta orduan, hori. Txori, egin genituen, lehenko denboraldian, eta gainetik bota genien gero, olako anisarekin indako karameluak txikituta, eta egin genituen. Txorien, eta Rafak berak uste dut egin zituela, hemen izan zanean, duela, 6 urte. Zer azkar doan denbora, ez? Ezkerrak guri ezaizkigula pasatzen urteak, baina zue... Eta beste gauza bat, hemen egin joula, Tolosan be, dieteiak, ez? Nik uste dut, egia da, famatu dile Euskal Herri osoan, Frantzian be bai, eta Katalunia aldian, baina, gure holan hartien ezagunenak, Tolosan. Tolosako teiak. Eta nik uste dut gainera, Tolosako teiek eta holan zigarrotxoek, zure adina daukiela, 74 za, ez? Ez, ni 84. Bai? Nik uste naren gaur betetzen zinura da. Ez. Atzo beten ituen da, ninduzun zoriondu. Atzo gaur zan? Ez, atzo zien ere zorionak, atzo izan zan. Gaur ospatuko. Zorion Arturi. Gero prestaukotzu sorpresatxo bat, bale? Bai, nire adinekoa dira. 51 urte egin zituzten, atzo. Bale, atzo, egin zituzten 51 urte, zigorrek, eta teiatxoek, bai. Ze badauen, Tolosako Casa Julian jatetxe ospetsuak, Julianek, nahi zauen postre bat egotia da, bere etxien. Bai. Eta, gaina zeuzkan, olako bi petizio edo, bi eskaera. Bai, Basan, bere menuan, nibelien egotia, eta errezak izetia prestatzen. Bale, teiak. Gu behingo ditun teiak. Teiak. Eta orduan Luis Ezeizari eskatu zotzan enkargua, eta Luis Ezeizak izotzan teiak. Eta horrezkero, nik uste dut Tolosakin asko lotza ditugula, ez? Nik uste dute, hau, normalean, ez, aeroportuetan zaurkitzen dut, Patri. Saltzen azkenengo momentuan, egon gara leku batean, astuin zaizkigu opariak eta normalean aeroportuetan beti goten da, leku eskualde bateko gauza tipikoenak. Bilboko aeroportuan zer daude? Bilboko aeroportuan daukazu, Idiazabal gazta, Sagardoa, eta kaja, gero teia eta kanutilluenak. Orduan, horre badak esaten du, ja asko toki batetaz, aeropostre batetaz, ez? Nola, ezaguna diren, mundu guztiantzako, eta batek baino gehiago, opari moduan etxera eraman dituela, hoxe. Hauek, eta nik uste dut zuk be, komerzializatzen baduzu, ondo torri joatzen, baina igual izen aldaten biozu, ezagutze ditugu, Gorrotxategi, Ezeiza, zuk hone izen luzia jarriotzazu, iturri eta jartziakin nahiko zinuen, iturri eta postrea. Baina postre guztia dauka izena orokortasunean. Jarrik beharko nuke oluan, fruitu gorri piper beltz, zapar, jogur... Iturri eta postrea? Iturri eta postrea. Horrek ez du saltzen ezer, Vitali. Baiez, alduko dauela, mutil. Baiet. Hori da, hau goxua bezala. Goxua zuk ez dakizu dan. Mauri ez, gozogia krema, gero bizkotxo mozkortua, ez da goxua. Listo. Ta iturri eta postra, bardin.
ja. Ez dutzu konbentzitzen ideiak. Baina ez, hasieran, bai, egia da, hasieran agian izen hau jarri ber, eta gero ja fama, mundu mailako fama hartzen duenean, orduan bai aldatu, eta nire omenez, iturrita jartzen badiozue, benetan ni arrotuko nintzateke. Unkitu ingo zinen, ez da? Bueno, unkitu. Negar malko batzuk botako zinen. Ez emozionatu, ez patza, ez pesa. Vale. Ondare, emozionatu nintzen, aurreneko, mia jaio esan, ja laugarrenakin, eta beste bat. Benetan, ez tozu zinezten. Hori da gogorra itxiarren. Arekin ere, negarrin genuen, da gaur egun negar gehiago egiten du berarekin. Ze buruko minak emoten da, zen gure txikile. Eza maite du. Bueno, 3 minutu. Utzi eta segituan atarako ditut, negozio 3 minutu men, tertulian, eroina dugu esperimentua, hor daukan prest, Nasketak, frutana, bai. Nik beste joku bat naukan prestatuta, baina. Hemen nik fruta ezberdina dauzkat, eta sare sozialetan badao, agertu da, kombinazio ezberdinak egiten badituzu, gero beste fruta baten zapore hartzen dute. Bat da, angurria eta kiwia, nazten baituk, larman txiki bat pasaiaz. Nik hori entzun izan dut, lusokerra eta azukria, meloia. Horrek, meloian zapore hartzen dola? Bai. Niretzako lusokerrak bera bakarrik, ja lemoi zapore dauka, Meloiana bai, hartzotasun. Niretzako bai, familikoa direna ziur. Osa, badauka horren... Imaginazioa auki behar da beti, baina... Ez. Kontua da, orduan, hemen hartzen baitu kiwia. Hau da kiwi premiuma, hau ez da kiwi berdia, da kiwi gold. Gold, hombre, gu dana gold daukau. Bi hauek nazten baitu, bia batera hartu, papaian sabore hartu behar dugu. Baina utzi inbestasun asmatzen. Bale. Ez dakizeren zapore hartuko dugu. Ostras, papaiena etorri jabere, papatien, Ez beretan, a ber. Kontu da ni papaiak ez dakik gara. Claro. Mentxo, lan niko jarak initzen dut hau. Mentxo. Ia ba. Prokot bata bestien atzien, Venga. Testura ez da berdina. Argi dao. Bueno. Bauki antzera, holan antzekotasun bat, Gehiago esango dizut, gozoa biritxu ze kiwia eta... Bai, zonek dauka, karo, punto, apurtxo bat garratzagoa kiwiana, baina dauka angurrian dulzia. Nire pixa gustatzen gategia da, kombinazioa. Gero daukau, papaya eta zagarra, meloia. Oso ondo. Orduan, hemen, papaya... Hori da, bakitzue, errezeta holan itxe dituztenean, Michelin izarreko sukaldarixek eta itxen daue, 15 prestakuntza holan desberdin, eta edaten dozunean, esaten eta... Oskaio, labekoa. Eta esaten dotzue, honek ez dauka gazpatxuan zaporia. Eta ez dozu, horreteko gazpatxo bat, mutil, 5 minututan, honekin berdin. Hori dauka meloia zaporia, jarri meloia. Ez dauka meloia zaporia, honek ez. Lehenengo agian bai, honek ez. Ez, honek ez. Goizua dau, baina? Ez dauka, ez. Lehenak antzekotasun gehiago zakan. Lehenengoa bai. Gero jarraitzuko Macedonia honetan, bale? Bale, bai. A ber, teiakin ditu, bakizuet, teiai forma eman nahi badiegu, bitu hemen espatula bat hemen daukat. Forma eman nahi badiegu, hau da, teia honi, zigarro forma eman nahi badio, oin. Hartu, bero dagoela, tutu bat hartuko genuke, eta pun. Teia forma emateko, botella bat jarriko genuke, gainean jarri, atara eta segituan, hartu, gainean jarri, etzan ikena eta teia itxura hartzen du. Guk, nahi duguna, gaieta teia moduan, orduan, hauek, ostutzen utziko ditugu, hemengo, gure fruitu gorri eta piper beltz berde, sopa hau ostutzen utziko du, eta asmoa da, jartzea oinarrean hau, gero aparra, eta gero, teia gainean. Orduan, hemen goi mailakoa, eta gero gainean jartzen diolako Macedonia bat, eta esango dugu daukala horburuen zaporea, eta jazta. Eta gero denak torriko dira, eta ez dauka horrena, baina sare sozialetan gutaz hitz egingo dute, eta hori da garrantzitsuena, patare. Zuk esaten baduzu. Mintxatuz. Eta gaurko gure 3 errezetak prest, hau da, aparra, marmelada, harina, sopa, eta teiak. Teiak ero inspiratu inez, da, inditut olako zigarrillo antzeko batzuk. Nere Espainetakoak.
Tanetzak kontau bien. Erakutzi behar nahen hau, patatak eraikusten, baina egia da, hobeto atera direla, biekin froa inditute, hau handia, eta beste hirurak Espainietakoarekin, eta galdetu berriro txoriri bakuin etorriko zaikola. Ez. Bueno, oinarrian, esan dakoa, gure piper beltz berde eta fruitu gorri sopa. Honek sorpresa aukala, gero. Bai. Aparra, a ver. Nik hola nahi txendo bebai, Denis nirekin esarratzen danean. Kogoratu dala yogur eta albaka aparra. Eta bukatzeko, gure piper beltz teia, nola jartzen duten hone... Peinetia? Minia! Hemen peineta. Hemen dago fruitu gorri, piper beltz teia eta albaka aparra. Ezke izena, iturri eta postrea, alegia. Esan dotzut. Arrazoia zen oka, biteli, beste behin ere. Bueno, hau, goiadakin, hau berabila dugu, Teiatxuakin beho lan, ez? Bueno, nik goiada sartu behar dut, aspiraino, haundia bada espada. Ze hemen asmoa bada, apurtu nahi gozu teia. Bueno, hementxe eskinatik. Den hartu. Den hartzen da. Horea. Albak hartzen da. Nik piperberderik ondikoan ez topatu. Nik espada berriro sartuko eta errapatzen dudan, bale. Nik espada ia ez toten hartzen. Hau sufrimendua da. Derri gortuta hemen egon goneiz bat aurkitu artean. Hala bitxu, eizu hemen. Utziko estasun niri kontaten, nire gauko postria. Venga, kontatu zer egin behar duzun, eta nola ingo duzun. Aztelengo zetan gauzen ez. Badakitzu dolako barrita batzuk bitxugula, mertxikakin. Denboraldiko fruta. Eta honek, hola nengo itxugu. Oso ondo. Mertxikak xaflatan ebaki eta azukria, harto almidoia, limoian sukua, kanela eta gatzapur batekin dana nahasi. Beste gopor baten irina, azukre txurixa, panela eta gatza nahasiko. Gurina laukitxotan gehitxu eta eskuekin landuko testura aretsua auki arte eta erdixan molde baten oinarrian jarriko. 10 minutuz 180 gradutara erretzeko. Gero mertxika nahasketa bota eta kramblean beste erdixakin estali. Oin 40-45 minutuan erre, osten utziko eta gero barratxotan ebakiko. Orduan, niri egia ikaragarri gustatzen gatela fruta egin eta postriak. Eta lehen esan duguna, programa hasi dugunean, egia da barratxonek izaten diela gehiago, mendira joateko, merixenda bezala, olako barritak eta. Orduan, egingo duguna da, lehengo betegarrixa prestatu, betegarrixa izango dela mertxikana, eta gero bai oinarrixa, bai goiko tapa, izango da kramblea. Kramblea bakitzu, irinakin, gero gurina txigortuakin, eta olakuakin itzen dela. Berez? Baina, gaurkoan, ingorru kramble barritak. Izena oso aldrebesa da, kramble, Patri. Daude, nik, hemendik, mesedez. Ez baina aldrebesa? Bi anzila badia? Kramble. Kramble, krumble, kopa hori, siriaska. Dauz, izen batzuk nik, benetan, hemendik eskatzea, zientifikoei, medikuei, hor bestaldean dauen jente jakitu nahi, zeratik jartzen dituzten olako izenak. Alegia. Hemengo lepoko giarra, hau famatua, esternokleidomastodoidea. Segatik, zu medikura zobatez da eta esternomastoidea, gaizki daukazu. Mastodoidea? Esternokleidomastoideoa. Mastoideoa, behitu, pentsa, honioan. Zaiago oraindik. Ezin da esterno deitu bakarrik. Ero masklo, ero lakoen bat. Badau beste bat, oraindik, behitu, hau da, homopedonekrozofiliko. Zoofiliko nik bakizera, bestia ez? Bai, hildako animaliekin hau da. Oso atsegina ba. Bai, badau beste bat, oraindik, luzeagoa. Hau da, hitz luzeekiko fobia, alegia, ni daukadena. Hipopotomonstroseskipedaliofobia.
arrapasak txiribiton. Ez esan, 3 aldiz batera esan mozu, deabru agertuko agatzu izpilun aurrian. Baina hau zupentza, Guk oin erosi dugu hori nola da, urkatuaren jokua. Bai. Umeekin. Urkatuko zan, beti. Ez tozu ateratzen hau, inoiz ez, lehenko eta behin, hitzak ez zaizkizu iristen hori egiteko. Eta daukat orain beste da luzeagoa. Hau da, biriketako gaixotasun bat deitzen dela, hola. Seri, Neumo no ultramicroscopis silicovolcanoconiosis. Ematen da ulzuk lehen jako postria. Bai, baina gainera fritu gorri gabe. Ez da, hori bai, Islandian edo ez zauen olako herri baten izena beta, nungua zara da. Da zan, superluzea. Laburtu, baina hori da, ez dakit, gizakia ez evoluzionatu gindu, orduan, ez dakit, hau, eskolan, 6 aurpegiko poliedroa, paralelepiped, horrekin barre batzu botate ginen zen, paralelepipedo, claro, pedokin geratzen ginen bakarri, claro, horrekin, eta parreak botatzen ginen, ulertzen genuen azkena. Ba, ez dakit, gauza nik uste bizitza asko simpleagoa dela, ez dela, eta kramble barik deitu jozu... Baina, kramblea, horrekin konparata esango ez da zu saia dela? Bueno... Kram? Ble. Ble? Krum, ble. Kordon ble esaten dozu ba, kramble, motzaua. Ba, kordon ble nik ez dut esaten, nik esaten Sanjaku, ba. Sanjaku, ditzen dio, eta oso gurea geratzen du. Bueno, kontua da, kramblea, ba, hau horako postrean grosa soia dela, eta gehiago erlazionatzen dugu, hau pela ero badau jateik, ez? Da, normalen beti izaitan da, normalen fruta oinarrian, eta erolako geruzak kurruskari bat, ez? Ba, hau negua, udazkena, neguarekin identifikatzen dugu, hau bada, zerbait olan pela, labetik atera berria ero jaten duzunean, txigortu eta isoski bat aldamenean daukala, noski hori bezoragarri, baina horrekin identifikatzen du, eta azkenean, badauka pizkat sekusia tatin tartarekin, zemen azkenean izango zen fruta azpian, eta gero oinarrian horragako geruza kurruskari bat. Geruza kurruskari hau nola lortzen dugun? Dauden osagai ezberdinan hasiz, eta hor bakizue, daudena gurina, irina eta azukrea, horrek eskuekin mamurtuz, eta egon behar da irina alda, ero gurina aldala pixkat hotza egon behar da. Ez dugu nahi lortzea olako ore trinko bat. Eta hori gertatu alda gaur egun bezalako, gaur egungo egun epel batean, zuk hori nazte maduzu. Eta lortu beharrean dana mamurtuta egortea, hor teknika bat dago, hartu, bildu plastikoarekin, eta gero gogorra dagoenean hartzen duzu. Hau birrintzeko ekasta hori iruki, tximini bat bezalako dana. Potoluarekin, eta kruz, eta tatzei juzu bolatxoak. Eta orduan, balasei, segida batzutan geratzen zaigula dana hori batein da, balasei. Hartu, oskailuan sartu, ez bazaigu geratu dana holan banatuta, oskailuan sartu, eta gero, hotza dagoenean gogortzen danean, gurina dukanez, birrindu horrekin eta frutaren gainetik bota. Hori segitxuan ningo ia zelan geratzen dan, baina lehengo betegarri xaflezatuko. Eta horretarako, hemen txadauzkau, mertxika batzuk lan xaflatan moztuta, mertxika izapori emongotzanak, harto almidoia, gero, azukria bebai, 50 harto almidoia ez kanela. Kanela, harto almidoia nabi bezuen. Gorputza, harto almidoia, behitu, truko hona da, gero geratzeko lan askatu da. Hori da, kanela, barkatu, azukria 50 gramo, gero 100 gramo dauzkau, kramblerako ontxe bai. Hartu almidoia, eta apurtxoa gehiago, eta jarriko du limoi suku apurtxo bat. Eta honekin ingau hori ba. Hartu almidoiak emongotza gorputza, itxasteko, azukriak zapori. Azukriak gozotasun puntua. Eta bezala oinarrian jungo dana, ez? Oinarrian ez. Hau erdixan, azkenien hau kramble normal bat ez da izango, lehengo joango da. Kramblea nazketa, gero mertxika erdixan. Hau kramblea gure bodozuin bat, tradizionala, izango zan bai oinarrian. Hemen, konpota bat eroin honekin, eta gero gainean jarri geruza, ez? Alata benik beti, ikusi izan dutenean kramblean nazketa, izeten da apurtxo bat, gero fruta ikusi itxen da. Baina ontsa barratxotan ikusiko zu ezetz. Hemen txaukat, irina. Irina gehiutxukotzat. Gatz puntu bat, sapori altzatzeko, eta bi azukre mota. Azukre txuria, eta azukre baltza edo panela. Hau dana, eskuekin egin gau. Eta testura holan aretsua lortzeko, hau izango bazan bezala, ore auskor bat edo, gurina. Gurina aldan inean hotza. Bai. Bero gauz baina gaur. Baina esan dago, truko hori nik lehen esan dizudan truko horrekin, horrekin lortzen duguna da, holan,
azkenean, atea pinportak edo aldeak ero gainean izate honek, ez? Hori da, beste laulan, gurina, laukitxotan, edo, Bai? eta eskuakin joango gara, hori, nazten. Vale. Eta gero, oinarrian, orduan, zelan, hemen azpian jungo da hori? Hemen azpian joango da hori, 10 minutu labara. Vale. Gero, mertxikak, Bai? eta gero beste Geruza bat, ore honena. krambleana, hori da. Hor da truko bat, kramblea esaten dugunen, normalean beti zerbait kurruskaria nahi dugu, ez? Eta benetan kurruskario geratzeko, lehenko eta segun ze fruta erabiltzen dugun, batzutan ezeago geratuko zaigu. Orduan, hor harto almidoia botatzen dio badiozue, irina gehi harto almidoia, zurgatu ingo dio fruta horri urpila bat, eta lortuko du kurruskaria. Bestela, beste truko bada, lehengo egin, orea, Olako labeko erretilu batean 10 minutu labean laberatu bakarrik orea, eta gero ja frutak inda euskaunean, atera labeko hori, frutan gainetik jarri eta berriro laberatu. Eta horrekin, ingo dioke, 2 aldiz sartzen dugunez, hori kurruskari utziko genuke gainekaldea bai ero bai, 2 aldiz sartu dugu. Eta horbe bai, kontutan eukin behar dugu, ze fruta erabiltzen duen, hor garrantzitsua da, badakizu edo dela fruta batzuk gozoagoak, eta beste batzuk azukre gutxiago daukatenak. Hor, azukrarekin jolastu, ez? Zuei neurria jartzen badizu, ez da, 150. Baina gero badukazue, ez da, fruta bate musikak, ero oso gozo daudenak ero, bere puntuan da, horri 150 bota beharrean, bota jozu 120. Pixkat jolastu, eta kiwiak ero izaten baitu, pixkat azido bat direna, horri bai bota 150. Ero baita 160 edo, ez? Ordan jolastu, zerbait oso gozoa ere, gozoa maite dugu, baina gozoegia empalagozoa da. Gauzak badaude batzuk pixat empalagozoa. Nik gauza gutxi topo ditut oran gozoegia. Nik onatzen du baietz. Esne kondentsatu, esne gozoke, gozoegia da. Lasai, emondanan eri? Bai, nik. Lasai. Bai. Horta berdingo, txuletan ezurra eta gauza gozoegia zuretzako. Nik aragia eta... Ni txuletan ezurra estatuta eskatu hori zuretzako nire aragisa emon, Hemen txe, ikusten duzue, testuria zelakoa daukan, nolan are antzerakoa, hau jarriko ubeitu. Oinarri xan, eta gero, hobeto izango da, kamaren erakusten badotzuet, hau txigortzerakoan, hau etxu, 10 minutu sartuko, 10 minutuan, 180 gradura. Hau horregia, aukitzen dagoenean kolore apurtxo bat, ilunaua eta testura gogorraua, hortxe sartuko zau. Fruta gainean. Mertxikak, eta gero olako berriro. beste geruza bat, eta 55 minutuan. 180 grautara, eta barratxuak prest. Honek pixua dauka, Ikusten da trinkoa dela eta... Eta hau guztiz osten badugu, labetik atara eta 2 ordutxo edo, bieko itxu, hau aldugu ontxe. Hau mazpasa batzuekin patriztu Zigo, ordan estropea biztazu, mazpasak eska gustatzen da. Bateun batek mazpasa gustatzen jakonan dako, hemen ondo egoteatuko ziren. Baina osoikoa da, olako barratxotan da beti mazpasak. Hor badaude osage batzuk, olako barratxotak beti daudela. Hau da, oloa, mazpasa, olo malutak, txokolatea, intxaurrak, almendrak, erolako frutu lehorren bat ere, ez? Oiek izaten dituzten, normalean. Izaten dien, normalean. Ze gehiago. Koiera baten bila? Oiesek, ez? Tipikoena, datillak bai ero, bai, izaten dituzte baita ere. Bai. Horrek izaten dituzte, eta baina itxura da benak antzekoak, eta hemen txorienen hainbat eta hainbat inditu olako barratxoak, eta etxean egitea erreza da, eta gizan prezioa ez dute izaten merkea, eta behin egiten dituzenen etxean, izaten duzu denboraldi nik sasoi bat izan nuen egiten dituela, eta ero izosgaioan sartzen dituen olako poltsatxotan, eta... Honek barratxo, barrak. Honek ez di barratxoa, di barrak. Bueno, gero barra barratxoa... Barra nola, gaur egun nire semiak egiten du, bar! Futbola, Patri, futbola. Azte buruan egon naiz, 4 umekin mendian lo egiten. Enaiz ala erligio hortakoa. Ni ez da ere. Egonaz 4 umekin azte buruan mendian, egun guztia hortaz da nik ez da baina, izen guztia zekizkiten, hau fitxatu bodu honek, honegatik, hone beste, eta nik ez da baina, nun hitz egiten duzu? Eta, patioan, jolas orduan, oten ganean berbaiten du. Ni, enekien, ez da, txinoz hitz egiten ari ziren, ez dakizun ordan hori? Lewandowskita, ez dakin ordan. Ez jatzu arrarua itxen nik hemen poltza aukitziata. Zer, poltsan? Zeinek ez dauka olako poltsa barratxo batekin. Ja, klar, saiatuko konpontzen.
Ez que zoroztasunez, zezien, 15 edo 51? 15. Hola. Ez. Holan? Aldrebez? Ez que gora ingaztia moto zu. Bai, Bai, ama. Aldatu inbidia. Ja. Ai, Sigor! Bueno, hau ez da txarrena, bakitu zerrin zidaten bigarren urtean txorienen honitzela, ez? Zer? Grabatzen gaudela, Interflorako bat etorri zan. Parkatu, Sigor Iturrieta zein da? Baina hori emaztiak inzotzen. Hori emaztiak ez zutzen ni? Baina nik genekien. Baina detalle romantikoa. Oso, biteli. Bueno, Sigor, lehenengo aurkeztuko da gero ingo zuputz. Vale. Hementxe, Sigor Iturrietan gaur urte betetze tarta. Kramblea. Barratxo. Kramble, barratxoak. Izuputz. Zorionak, Sigor! Tximista bat erortzeko eskatu dut eta ez da gertatzen. Hartu besarkada batzuk eskatu duzuna benetan. Ja, hasta datorren urte arte, bako. Akabo. Zer detaila bendan eskatzen zure landalde, ekipo. Tontxea, bestia daukau. Zorionak, zure... Ez diaten eiko horrein Zorionak. Zuaiz bat landatu dut, umeak izan ditut, liburu bat idatzi ditut, drag queen jantzi naiz, eta hau. Ya está, borobila urtie. Enaute, ez diate, behar beste, ordaintzen. Osa, barratxo txikiton moztuko, eta? Euskarrik asko, bitilia, modu guztietan, Eta benetan. Hau da, improvisazio. Eso gatik. Oso gozua, Zu zerbitzatzeko nau, Sigor. Euskarrik asko. Gaur behintzat. Bixar, ikusiko ditugu. Bixarko kontuak, bixarko utziko ditugu. Eta bixar ja, ez du zure urte betetzea ospatuko. Bixar martitzena da. Gaur ez da nire urte betetzea, bez? Atzo zan? Bueno, baina nido mekan txien nauen motik. Bihar azte arte da, txorien hemen izango da, beti bezala eguerdian, eta zuek bestaldian guri ikusten, eta gero, idatzi txorienea.itv.eus. Hori da. Kritikatu, hori hona bala. Edo errezetan ideiak bidali. Musitxo bat, eta bixar gauz. Agur!